estamos en una cueva cerca de Ollarraitz. Ollarraitzen onduan gabitz, lezio honetan. Aterpe oso ona da, es un buen refugio. Está mirando al sur. Hegoaldea begira dago. Eta hemen, segurazki gure arbasuen gauzak egongo diala. Baina belaunaldi asko egon geha hemen, eta hemen zikin asko dago. Orduan, egunen baten, Jesus Tapia o Manu Zebediokin da etorri beharko geha, arkeologuakin hau ikunduztea.